Kaixo kazetaguneko adiskideak, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetaguneko lantaldearen parte naz. Astero bezalase gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai inguru desberdinekin gatoz zuzenean gure YouTubeko kanaletik. Gogoratu zuzenean ikus gaitzakezuela eta orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure kazetaguneko kazetaguneatik kanalean ikusgai eta entzungai dauzkazuela. Eskerrik asko gaur bertan egotagatik kazetagunea osotzen dugun lantaldearen izenan eta espero dut ordu erdi interesgarria pasa dezazuela. Beraz, goazen gaurko gaiarekin aurrera. Eta gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Gaur, blockchain teknologiaren inguruan arituko gara berbetan. Hau da, blockchain teknologiaren gaur egungo erabilenen inguruan berba egingo dugu. Batzuek badakizue zer den, besteek ez. Beraz, gaur, adi ibil zaitezte izan ere blockchain dalako teknologia hau leku guztietan bai dago. Beraz, ekin diezaiogun bada blockchainen inguruan berbetan eta hizketan. Zer da blockchain? Imaginatu, nik adibidez eskuan badekotamen horriz betetako liburuzka. Bademagun kontularitza liburu digital bat dela. Hau da, liburu hori eskuan izan beharrean, hau da, toki batean, hau da, liburu digital hori milaka konputagailuetan banatuta dago mundu guztian. Hau da, imaginatu olako 5.000 liburu dauzela munduko ordenagailu guztietan banatuta. Hau da, ez da prozesu zentralizatua, baizik eta deszentralizatua. Hau da, liburu hori milaka tokietan. Hau da, gauza da, transakzio bat egiten den bakoitzean, orrialde bat gehitzen zaio liburu hori, eta hori enkriptatuta egongo da, eta beti ere aurreko orriari lotuta. Azken finean, bloke kate bat sortuz. Kate hori jakeatzea eta aldatzea ezinezkoa da. Izan ere, aldaketa bat egin ezkero, bloke guztiak jasango du aldaketa hori. Beraz, gogoratu, azken finean, olako kontularitza liburu digitala da. Milaka ordenagailutan dagoen liburua. Gauza da, liburu bati aldaketa bat egiten bazaio, milaka ordenagailuetan ere aldaketak jasango dira. Beraz, gauza da, berau jakeatzea ia ezinezkoa dela. Hala ere, kontzeptua pizkat borrosa da, baina hor nik adibidez pantailan adibide bat jarri dizuet. Hau da, imaginatu, artxibo bakarra ordenagailu askotan banatuta dagoela. Hau da, ez dago zentralizatuta, baizik eta deszentralizatua. Liburua leku askotan, transakzio bat egin nahi badugu, ordenagailu guzti horiek euren baimena eman beharko dute transakzioa bideratzeko. Hala ere, aurrerago, detaile gehiago ikusiko ditugu. Izan ere askotan hasieran blockchain dalako teknologia hau nahiko kontzeptu liosoa bai da. Hala ere, labur bilduz, zer da blockchain? Bloke kate bat, partekatua eta banatutako datu base bat azken finean. Azken finean gauza da, datu base hori zeure ordenagailuan izan beharrean, ordenagailu askotan banatuta dagoela. Eta azken finean ordenagailu horiek zer sortzen dute? Bloke katea. Bloke kate hori kriptografikoki lotuta. Deszentralizatua dago eta azken finean horrek ziurtasuna emango dio prozesuari. Izan ere, imaginatu hacker batek bloke bat
pirateatu edo hackeatu nahi dauela. Gauza da, bloke hori hackeatzen badau, beste guztiak ere hackeatu beharko dituela. Azken finean osotasun bat hackeatu beharko dau. Eta beraz horrek hackerari, piratari zailtasun asko jarriko dizkio. Base, orain arte askotan zer erabili dugu datu basu tradizional, hau da, zentralizatua, adibidez. Imaginatu zeuk etxe bizitza bat erosi nahi duzula. Azken finean, datu base hori non egongo da jabetzaren erregistroan. Izan ere, jabetzaren erregistroan bai daukate etxe bizitza horri buruzko informazioa. Baina bertan bada, bertara joan behar zara nahi eta nahi ez. Gauza da blockchain dalako hau datu basu partekatua dela, hau da, konpartitua, hau da, ez dago erregistro zentralik. Datu basea sarean dau, sareko hainbat zerbitzaile edo ordenagailuetan. Beraz gogoratu, betiko base tradizionala, zentralizatua, edo blockchain, hau da, datu base partekatua, konpartitua, ez dago erregistro zentralik eta leku askotan dau. Adibide bat jartzea den, imaginatu etxean badeko zuela betiko Microsoft Word programa. Azken finean dokumentua zuk etxean daukazu, zuk sortzen duzu, zuk editatu egiten duzu, eta gauza da, norbaiti bidaltzen badiozu, pertsona horrek aldaketak egin, eta aldaketak egin eta gero dokumentua zuri bidaliko dizu, zeuk gordetzeko. Azken finean kopia edo benetazko dokumentua zeuk izango duzu, baina imaginatu Google Docs, lainoan, hau da, lainoan lan egiten duzuela, gauza da, lainoan lan egiten baduzue, adibidez, Google Docseko dokumentu bat zabaltzen baduzue, lantaldean lan egiteko aukera izango duzue. Danak batera aldaketak egin, aukendu, hau jarri, hau da, aldaketak denbora errealean ikusiko ditu partaide bakoitzak bere ordenagailutik. Hauze izango zen gutxi gorako konparazioa, azken finean. Blockchainen ezaugarri nagusiak. Orain arte esan dizuedan moduan deszentralizazioa, hau da, ez dago kontrol puntu bakarra, eta horrek segurtasuna ematen dio. Azken finean, hacker batek zehozer egin nahi izan ez gero, hau da, basera joango da, hau da, erreferentzia puntura, baina gauza da blockchainek erreferentzia puntu asko dauzkala, mundu osoan zehar banatuta. Alda ezintasuna, hau da, blockchain dala medio, transakzio bat erregistratu eta gero ezin da aldatu. Beraz, onena ondo egitea. Izan ere, alda ezina bai da. Gardentasuna, transparentzia, transakzio guztiak publikoak dira. Eta sarean egiaztagarriak. Hala ere nik geroago adieraziko dizuet nor dagoen blockchainen atzean. Eta segurtasuna, hau da, kriptografia aurreratua erabiltzen du. Datuak eta transakzioak hartu emonak beti ere babesteko. Beraz, blockchainen ezaugarri nagusiak hor dauzkazue. Ezaugarri gehiago. Lehen esan moduan, datu basea bai, baina datu basea leku batean egon beharrean partekatua, datu de basos konpartida, hau da, blockchainen parte hartzaile bakoitzak denbora errealean, hau da, denbora errealean eguneratuta ikusiko du bere datu basea. Itxulezina, ez dago atxera bueltarik. Hau da, lehen aipatu dizkizuedan olako informazio bloke haiek kriptografikoki lotuta daude. Eta bloke haiek ezin
aldatu daitezke. Gainerantzeko bloke guztiak aldatu gabe. Gauza zera da, bloke bat aldatzen bada, gainontzeko 10.000 blokeak ere aldatu behar lituzketela. Eta hori oso zaila da. Izan ere, blockchainen atzean balidatzaileak dauz. Eta pertsona guzti horiek adostasuna eman beharko lukete. Beraz, imaginatu, transakzio baten atzean 1000 balidatzaile edo 1000 pertsona dauzela. Transakzio hori ontzat emateko 1000 pertsona edo balidatzaile horiek baietz esan beharko lukete. Eta hori normalean oso zaila izaten da. Eta horrek zen ematen dio blockchaini? Segurtasuna. Hau da, datu base segurua izatea. Desabantailak, betiko moduan ere, desabantailak ere badauz blockchainen atzean. Hau da, eraginkortasuna. Hau da, orain arte, betiko datu baseak ondo funtzionatu izan dute. Hau da, datu base tradizionalak. Eta datu base tradizional batetik, datu base partekatu batera saltua emote, hau da, urrats emote horrek kostu handia dauka. Beraz, normalean gaur egun gauzak oraindik astiro doaz. Informazioaren aldaezintasuna, hau da, blockchain dala medio, informazioa grabatu egiten da. Eta askotan informazio hori ezin aldatu daiteke. Beraz, hanka sartu ezkero, hau da, akats bat eginez gero, hori ezin izango litzateke aldatu. Hau da, beraz, gogoratu, informazioa sartzean, adi ibili behar gara. Gehiago, desabantail gehiago, irisgarritasuna, hau da, accesibilidad, momentuz bide asko eta bide luzea dago egiteke. Izan ere, normalean teknologia hau erabilteko informatikan eta mundu honetan, hau da, maila altua izan behar dugu. Eta desabantailekin bukatzeko ziurgabetasuna, hau da, erronkak eta teknologia berri honek dakartzan arriskuak, hau da, momentuz ezagutzen ez ditugun arriskuak. Hala ere hau, denbora pasa hala, gero eta azkarago bai dabil. Nun edo zertan erabiliko duzue blockchain dalako teknologia hau? Kriptomonedak edo kriptotxamponak erabiliz gero, finantza munduan eta baita ere logistikaren munduan. Alor gehiago dago, baina momentuz neuk 3 horiek aipatuko dizkizuet. Hau da, kriptotxamponak, hau da, kriptotxampona kontzeptua ezaguna izango zaizue, bai ala ez, gogoratu alako txampon digitala, gauza da, txampon digitalen atzean, hau da, kriptotxamponen transakzioen atzean blockchain teknologia dagoela. Azken finean blockchain erabiltzen du transakzioak, hau da, kriptotxamponen transakzioak erregistratzeko, hau da, nik neure liburuan arkatzez, boligrafos, hau da, erregistroa idatzi beharrean, blockchainek sarean erregistratu eta baliostatze sistema erabiltzen dau. Hau da, oindala 50 urte erregistro guztiak idatzi egiten genituen boligrafoz eta horri baten, agenda baten, gaur egun erregistro horiek blockchainen egiten direz. Hau da, blockchain segurua da, baina gauza da askotan akatsak sortu egiten direzela, baina ez blockchainen, baizik eta kriptotxamponen ekosisteman. Izan ere, gaur egun oraindik kriptotxamponen ekosistema edo funtzionamendua ere sortzeke bai dago.
alor gehiago, finantza mundua. Hau da, ordainketa, transferentzia, finantza prozesu guztien atzean blockchain teknologia dago. Hau da, transakzio horri segurtasuna emateko hain zuzen ere, edota imaginatu bankurik gabeko pertsonek, hau da, imaginatuzuk bankurik ez dekozula, blockchainen atzean zeure transakzioak egongo litzatekez gorde eta, hau da, azken finean transakzioen erregistro partekatu eta gardena erabiltzen denez, blockchainen datuen osotasuna bermatuko dizue. Akatsak eta iruzurra gutxituz. Gogoratu, blockchainen atzean olako pertsona batzuk dauzela, hau da, balidatzaileak, langileak eta hoiek akatzen atzean eta iruzurrak atzean egongo direz. Hauek ekidituz. Kontratu adimenduak, hau da, kontratos inteligentes, hau da, kontratu adimendunek blockchainen oinarritutako programa autonomoak dira, hau da, prozesu automatizatuak, eta honek zeuen kontratu eta transakzioi abiadura emango dizue. Hau da, prozesu guzti hauek askartuz eta prozesu bat segundu batzutan egin dezazuen. Azken finean lehen bankuetxera, eta gaur egun bebai, bankuetxera joaten ginen eta bankuetxean 2, 3 edo 4 ordu eguten ginen. Blockchainen prozesu hauei, transakzioi abiadura emango die. Logistika munduan, hau da, blockchain logistik, hau da, transakzioak etengabe eta modu aldaezinean erregistratzen dituen datu basea, hau da. Zuk zeozer eskatzen duzunean, zeozer horrek, hau da, bide bat burutuko da, hau da, Estatu Batuetatik Bilbora etorriko da, Donostira, Gasteiza edo Iruñara. Horren atzean, transakzio horren atzean, ibilbide horren atzean blockchain dalako teknologia egongo da. Hau da, transakzio hori egiaztatzeko, enkriptatzeko eta kate teknologiko bati gehitzen zaio blokea sortuz. Azkenean, zeure produktu horrek egindako ibilbide bat, bloke bat sortuko du, bloke hori bata bestearen gainean sortuz. Azken mila nahiko kontzeptu librea da, baina, pizkanaka, espero dut, ulertuko duzuela. Beraz gogoratu, zeuek zeozer eskatzen duzuenean, edo eta imaginatu Kolonbiatik kafea etorten danean, hau da, transakzio horretan blockchain egongo da atzean beti ere. Aukera gehiago dauzala ere, hau da, gobernu mailan, hau da, imaginatu hauteskunde garaia, hauteskunde erregistro segurua sortzeko, hau da, zure nortasun digitala kudeatzeko eta gobernu prozesuen gardentasuna hobeto erabiltzeko blockchain atzean egongo da. Baita ere, osasuna, imaginatu, osakidetzara zoaztela, gaixoen edo ondo dauzen pertsonen erregistro medikoak modu seguruan eta gardenan kudeatzeko, bebai, energia, hau da, gaur egun energia berriztagarria gora eta bera, energia berriztagarria kudeatzeko eta energia merkatu deszentralizatuak sortzeko erabil daiteken programa, berau jarraipen bat eroan dezan. Eta baita ere gogoratu, jabetza intelektuala, egile eskubideak edo patenteak gordetzeko prozesu guzti hauen atzean blockchain dalako teknologia erabiliko da beti ere. Abaintailak azken finean, orain arte aipatutako guztiak, segurtasunak, kostuak murriztuko ditu, hau da, kostuen berapen galanta, handia, gardentasuna edo transparentzia
eta baita ere eraginkortasuna, izan ere transakzioak modu seguruagoan eta azkarragoan egingo baituzue. Beraz gaur egun abantailak handiak dira, baina gogoratu beti ere, adi ibili behar garela, izan ere lehen ere desabantailak aipatu dizkizuet, izan ere teknologia berriak bai dira eta azken finean ere ezaguntzen ez ditugun arriskuak ere hor bai daude. Erronkak gaur egun konplexutasun teknikoa. Azken finean gogoratzen duzu zeuek noiz erabili zenuten zeuen, imaginatu, hartuko dut, noiz zeuen lehen mugikorra, edo zeuen lehen ordenagailua, imaginatu du, ni bezala galduta egongo zinetela. Gauza da blockchainen konpletasun teknikoa. Azken finean berabilteko, imaginatu, espezializazio bat eskatzen dau. Beraz, teknologia honen konplexutasun teknikoa. Baita ere eskalagarritasuna, baina eta zer da hau? Gauza da momentuz transakzio handiak, hau da, transakzio horrek volumen handia daukanean, oraindik ere blockchainek arazoak dauzkala. Hala ere, egunero hobetzen doa. Eta erregulazioa, hau da, momentuz ez dago blockchainen inguruan erregulazio argirik. Hau da, legea, gogoratu azken finean teknologia gero eta azkarrago doala. Geu baino azkarrago eta azken finean ere erregulazioa eta legea askotan atzean gelditzen da. Eta gauza ere legea ere eguneratu egin behar dala. Teknologia azkarrago doa, baina gauza ere beti ere legea hor egon behar dela badazpada. Izan ere, iruzurra ere beti ere egon daitekelako. Non aurki dezakegu teknologia hori gaur egun? Balen, esan dizuedan moduan, hornikuntza katea, hau da, gardentasuna, transparentzia, imaginatu, ekoizpena eta garapena, imaginatu, zeuk baserri bat dekozula, eta bertan produktu bat lantzen duzula, gauza ere, produktu hori beste toki batzuetara bidaltzeko logistika dala medio, hau da, lehen aipatu dizuedan logistika dala medio blockchain egongo dela atzean, gardentasuna ziurtatzeko, gehiago iruzurrak murrizteko eta prozesua optimizatzeko, gardena azkarra izateko. Hau da, beti ere logistika munduan. Identitate digitala, hau da, zuk badekozu, zeu pertsona zaela, baina zeure etxean ere identitate digitala bat duzula. Gauza de, segurtasuna hobetzeko, hau da, zeure datu pertsonalak modu seguruan enkriptatuta egon daitezen. Piratetik, azken finean iruzurretatik gordetzeko. Baita ere egiaztapen simplifikatua, hau da, blockchainek pertsona batek identitatea modu azkar eta seguruan egiaztetzeko aukera deko dokumenturik gabe eta autonomia, hau da, erabiltzailek, hau da, zeuek, zeuen datu pertsonalak gaineko kontrol handiagoa izan dezazuen, hau da, zeuek, zeuen identitatearen kontrola izan dezazuen. Bestetatik kanpo. Azken finean gogoratu bizitzan bagaudela, baina sarean geure identitatea ere badagoela. Eta blockchainek seguntasun bat emango digula. Kontratuak sinatzeko orduan prozesuen automatizazioa, eraginkortasuna eta gardentasuna edo transparentzia. Hau da zeu kontratua sinatu, baina horren atzean blockchainek segurtasuna bermatu egingo dau.
Eta pizkanaka bukatzen joateko gobernu elektronikoa, imaginatu, lehen aipatu dizuedan hauteskundeak edo bozkaketa elektronikoaren atzean, gogoratu blockchain teknologia egongo dela, erregistro publikoen kudeaketa, jabetza tituluak, imaginatu, zeure etxearen edo kotxearen jabearen zara, jabetza kontaturen atzean blockchainek ziurtasuna enkriptazioa dala medio ziurtatuko dau, eta hori dala medio gardentasuna. Eta bukatzeko energia sektorea, hau da, blockchainei esker energia ekoizlek eta kontsumetzailek, hau da, zeuk adibidez zuzeneko transakzioak egiteko aukera emango dizue, inongo bitartekaririk gabe. Eta azken finean, sare elektronikoaren kudeaketa, energiaren banaketa optimizatzeko eta energi berriztagarrien integrazioa kudeatzeko. Azken finean kudeatu eta naiz eta eskakit, blockchain edonon dagoela. Eta lehen aipatu dizuedan osasun sektorea, zeure historia klinikoaren olako transakzio elektronikoak bermatzeko, segurtasuna bermatzeko, eta zeuen saiakuntza klinikoen edo froga klinikoen kudeaketa, horren atzean blockchain. Eta gogoratu, abeslariak bazarite, musika talde bat baduzue, edo imaginatu, inventatzaileak zariela, nik ez dakit zer inventatu dut, patenteak kudeatzeko eta egileen eskubidean babesa bermatzeko, horren atzean blockchain. Eta lehen aipatu dizuedan, kontratu guztien atzean finantzaren munduan. Hala ere nik adibide txiki bat jarriko dizuet blockchainen funtzionamendua ikusteko. 2 minututan, blockchainen funtzionamendua. Imaginatu, beri diru transikzio bat bidai nahi duz. Imaginatu, nik nire lagun bati bitcoin transakzio bat egin nahi diodala. Beti ere, bitcoin dala medioz, atik bera. Gauza da, transakzio hori sarean dagoela, eta transakzio hori hor eskumaldeko argazkian ikusten duzuen moduan puzzle bloke bat sortzen dala. Hor badeko zue puzzle blokea eta dirua, ezta? Orain arte, 2 urrats. Nik nire laguna dirua eta transakzio hori bloke baten bilakatzen da. Hor puzzle blokea ikusten duzu, ez? Gauza da, blokea sareko atal guztietara igortzen da. Hau da, transakzioa sareko balidatzaile askok jasotzen dutela, euren mugiko ordenagailu tablet edota edozain gailutan. Balidatzaile horiek blockchaineko langile modukoak dira. Beraz, nik transakzioa burutu eta transakzioa balidatzailek jasotzen dute. 6, 7, 100 edo 18 balidatzaile. Balidatzaile horiek transakzioa aztertu egiten dute eta dana ondo dagoela ikusita gero, iruzurrik ez dagoela ikusita gero, hau da, engainurik ez dagoela, baietza emango dute, hau da, okeia emango dute. Beraz, balidatzailek transakzioa egiazkatu eta aurrera, dana ondo. Nik egindako transakzio hori, kate edo bloke hori, beste transakzioen batekin lotuko da. Hau da, beste pertsona batzuek egindako transakzio gehiagorekin eta bloke hori beste bloke gehiagori gehituko zaio. Eta azken finean, nire blokea, imaginatu adibidez, 1, 2, 3, 4, 6, 7 edo bloke
bloke bakarra bilakatuko da. Beraz, hori ikusten duzuen moduan, blokea katearekin bat egiten du, eta erregistro ezabezina, gardena eta aldaezina sortu egingo da. Beraz, transakzio askok bloke bat sortuko dute. Gauza da bloke hori, hau da, hori ikusten duzuen blokea kriptografikoki dagoela, eta beraz, pirata batek, hacker batek, iruzurren bat egiten badau, bloke guztiak, hau da, atal guztiak banan hackeatu, eta azken finean bloke guztiak hackeatu beharko dago, eta hori oso zaila da. Beraz, normalean, segurtasuna bermatuta duzu, Eta gero, egin da, transakzioa egin da, hau da, dirua atik bera pasa da. Beraz, azken finean nahiko segurua da, azken finean gauza da, blockchainen atzean balidatzaileak dauzela, hau da, blockchainen langile dalakoak. Azken finean pertsona hauek soldata bat daukate, normalean programatzaileak dira, hau da, informatika ezagutza altuak dauzkate, eta zeu da euren funtzioa, hau da, balidatzaileen funtzioa, bloke berriak gehitu eta proposatutako blokeetan transakzioak egiaztatu egiten dituzte. Hau da, transakzioak sareko arauekin bat datozen ala ez ikusten dute. Hau da, gogoratu bai, hori blockchainek ere arau batzuk dauzkala eta balidatzaile hauek arau hauek ezagutzen dituztela. Azken finean helburua, segurtasuna bermatu, sarea monitorizatu, jarduera gaiztoak antzeman eta ekiditu, eta azken finean transakzioa okeia edo ontzat emon. Beraz, gogoratu blockchainen atzean balidatzaileak dauzela. Beraz, labur bilduz gogoratu blockchain teknologia berria dala. Kriptomoneda edo kriptotxanpoen atzean blockchain daukazuela, eta gogoratu bai, hor daukazuela, baina momentuz erronka berriak dauzkala, eta teknologia berria denez bai, adi egon behar garela. Izan ere berrikuntzak dauzka, baina beti ere arriskuak. Beraz, mi esker bertan egoteago, adi egon zaitezte, izan ere ostegunan ere hitzaldi hau gazteleraz daukazuela, eta gogoratu bai zeuen herrietan eta sare sozial guztietan kazetagunea eskuragai daukazuela. Egin klip eta aldatu txipa, eta hurren arte ondo izan.